Bale, gorputz horizontalidadea lantzen dugu, ja karteletik konbokatzen dugunean tailer bat, laborategi bat edo praktika bat, ja hortik komunikazioa horizontala da. Edonor etorri daiteke. Dantza komunitario bezala antolatzen dugu, orduan hortikan aurrera konbidatzen ditugun pertsonak anitzak dira. Orduan hortik aurrera ja plazaratzen diranean ja eszenategi batera edo klase batetara, ja hor denak gera nivel berdinean gaude, bai irakasleak eta bai parte hartzaileak. 2023an konbidatu nituen gure espektakulora, Plañideras deitzen zan, heriotzari buruz hitz egiten genuen, eta orduan iruditu zitzaigun heriotzari buruz hitz egiteko, edade desberdinak egon behar zutela oholtzan. Orduan konbidatu genituen nik klaseak ematen nizkien emakumeei, 7 emakumeei konbidatu genituen espektakuloaren sorkuntzara. Beraiek egon ziran barne eta ikusi zuten barrenetik nola sortzen genuen espektakuloa eta beraien parte hartzea, ez? Publikoa izan beharrean, ja eszenan. Hortik elkarbizitza bat sortu zan, eta, esan genuen, gustatuko litzaigukela proiektu bat edukitzea komunitatean, ez? Eta hortik sortzen da Okupa, dantzaguneari eskatzen diogu subentzio bat, deitzen dela sortutakoak soziala, eta hortikan aurrera hasten gera elkar bizitzen eta artistikoki konpartitzen gauden bezala, bakoitza gauden lekutik.